ikusi ziren unean, otzikara sentitu zuten barnean, bosta sola jendearen jarrera, euren burua ikusi zuten bakean, berehala ikusi zuten ametsak jarraitzen zirela, benetan balio duena norberaren erabakia ezin daukatu bihotzak sortzen duena. Bidea ez da gauza erraza baina ibiltzen egiten da. Herria utzi zuten unean, malkoak erortzen ziren bidean, ametzen lapurrak utzi sartzean, bidean zeukaten haien aukera, iraganean geratu zirenak ez dira izango oztopo bat bizitzaren ezin daukatu bihotzak sortzen duena. Bidea ez da gauza erraza ezin daukatu bihotzak sortzen duena. Bidea ez da gauza erraza baina ibiltzen egiten da.